Azoka honetara Basque Mobility estrategiarekin etorri gara Jaurlaritzatikan, bi gai nagusi izango dira. Batetikan teknologia berri guztiak mugikortasunaren inguruan ematen ari direnak aztertu eta bultzatu, izan ibilgailu elektrikoaren inguruan direnak, izan konektibidadea, izan behikulo autonomoa, gauza guzti horiek garatu eta bultzatu nahi ditugu, eta aurkeztu zein berritasun eta berrikuntza eman diran herri honetan, baina baita ere garraio publikoaren aldeko apostua. Izan dadila baita ere kasu honetan elektrikoa eta aldaketa klimatikoaren kontra egingo ditugun neurriak jasotzen dituenak. Garraio publikoaren nagusia eta ardatza izango dena trenbidea izatea eta hortikan aurrea autobus elektrikoekin eta ibilgailu elektrikoekin bateratutako nagusitasuna emango dion estrategia bat. Beraz, guzti hori aztertzeko eta gauzatzeko ematen ari den estrategia eta gauzapenak hemen adieraziko ditugu.